Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztia iritsi da uztaia eta honekin uztaieko ospakizunak. Ilargiaren nazioarteko eguna, San Ferminak, Xakaren munduko eguna, San Ignacio eguna, Lagunen nazioarteko eguna. Tira, baina momentuz iritsi den bakarra beroa izan da. Euskalmeteen arabera, bero itzela izango da barnealdean, maksimoak 30 eta 35 gradu artekoak izango dira. Gasteizen, Guardian edo Arrasaten 35 graduak harrapatuko dira eta Erne, Maulen 38. Epa, Donapaleun edo Tuteran 37, baina lasai. Aurreikuspenak betetzen badira, gaurkoa izango da muturreko temperaturen azken eguna. Eta bihar temperaturek behera egingo dute, zorionez, eskerrak. Eskerrak. Duzu poloetan, glaziarretan, epelta eroso ginenean, eten dira komunikabideak, gure artean, berenjiako zubirik ez dago, galdu naiz, aurkituko nauzulako, aztarnak irakurtzen ikasi. Tira Goiuri, beroari aurre egiteko ze iruditzen zaizu more pixka bat? Ondo. Ondo, gaur badakizu, precisamente, uztailaren batean txistearen mundu eguna ospatzen da. Banekien baita. Entzun hau, 2001an, ja, urte batzu pasa dira, 2001an, ikerketa garrantzitsu bat egin zen munduko txisterik barregarriena ezagutarazteko. Horretarako beharrezkoa izan zen proiektu bat sortzea, eta Richard Wiseman, jatorri britainiarreko psikologo ospetsuak zuzendu zuen proiektu hau, barrearen laborategia izena jarri zioten. Mundu osoko 70 herrialdetatik etorritako 40.000 txiste jaso zituzten. Manchesterko gizon batek bidalitako txiste batek irabazi zuen publikoaren bozka. Entzunadi, 2 ehiztari basoan daude eta bat erori egiten da. Ez dirudi arnasa hartzen ari denik eta begiak dizdizka ditu. Besteak beraz, larrialdi zerbitzuetara deitzen du. Ezu, nire laguna hil eginda, zer egin dezaket? Eta telefonaren beste aldean dagoen operadoreak esaten dio, lasai, lagundu egingo dizut, lehenik eta behin ziurta dezagun hilda dagoela. Orduan isilune bate dago, eta lako batean tiro bat entzuten da. Et ondo da, eta orain zer. Txarra, Con todo el comando, ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Amacho carne du fandango, que vengo con todo el comando, ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Hala ere, zientziaren britainiar elkarteko adituek ondorioztatu zuten ez dela txiste perfekturik existitzen, ez? Hainbat faktore daudela tartean, hala nola tradizioak edo herrialde bakoitzaren alderdi kultural eta linguistikoak. Hemen Kike Amonarrizen txisteak ditugu. Epa. 2004an argitaratutako 898 txiste liburua, 2014ko azken txorakikeriak, 1994ko arpa jotzen txisteak. Bueno, begira, Kikeren hau aproposa da uztailaren lehenengo egunerako, entzun Julen. Maixutza ikasketak amaitu berri dituen gaztea ikastetxe dabil kurrikulumak banatzen. Halako batean lortu du elkarrizketa bat. Zuzendaritzaren bulegora sartu da eta hau galdezka hasi zaio. Aizu, esango altzen idake zeintzuk diren irakasle izatera bultzatu zaituzten 3 arrazoi nagusiak, eta gazteak erantzun. Bai, uztaia, abuztua eta abendua. Hobetzen goaz, Biharamun, ezinez lehertzeak nago, sabeleko kalambreak, ezin dut gehiago. Haze ondo pasatu nun, ura gaua atzokoan, denbora luze batean, gogoratzekoan.
Kikerena beraz gehiago gustatu zaizu. Bai, gehiago gustatu ze, baina dena esaten hasita, barka gaitzatela irakasleek, urte guztia badakigu, sekulako lana egiten duzu, eta orain ondo merezitako oporrak dituzu. Beraz, egurra, ematekotan kikeri eta guri ez, Bueno, bai, gainera, irakasleek ez ezik denok gaude oporrak dastatzen jada. Naiz eta hemen, laborategi honetan, lana izango dugun uztaian, Frantziako turraren kontakizuna eskainiko dizugu urteru bezala, naiz irratean. Aurtengo turra larun bat honetan bertan hasiko da. Tadej Pogačar da, Parisen mailotoria irabazteko favorito nagusia, baina Jonas Bineko, Remco Evenepoel eta Primoz Roglic ere hautagai garrantzitsuen artean daude. Ibilbide osoa Frantzian egingo da, eta Hautacam, Mont Ventoux eta Col de la Loz edo Courchevel bezalako mendiko etapa interesgarriak izango ditugu. Eta dena hemen kontatuko dizuegu nola ez. Bai, hoxe. Flota de medusas al sprint. Agosto llega al fin. Septiembre ya está aquí. Van perdidos en el pelotón, salvados a contrarreloj, en brazos del sofá. Van nadando en contrapedal, hundidos en la general, pero a flote. Goiuri zu badakizu Frantziako turreko etapa guztiak ez direla horrela interesgarriak izaten, batzuetan ikusle bezala aspertu kalantak hartzeko etapak izaten dira, eta egun horietan entzuleari ere eman behartzaio, ez? Entretenimento eman behartzaio. Isilunea ez da onargarri erratean. Eta hor aritzen gara, datu eta bitxikerien bila, eta begira, horietako bat hementxe. Gaurko egunez hasi zen historiako lehenengo Frantziako turra. Egia da, 1903ko Frantziako turra itzuli handionen lehenengo edizioa izan zen, urte hartako uztaiak batetik 19 ospatu zuten, 6 etapatan banatutako 2.228 kilometroko ibilbidea eginez. Gaur egun L'Equipe izena duen L'Auto Velo aldizkariak babestu zuen eta ibilbidea Henri de Grangesek diseinatu zuen. 60 txirrindularik denak profesionalak edo erdi profesionalak hasi zuten lehiaketa. Hoietatik 59 frantsesak ziren, 4 belgikarrak, 4 suitzarrak, 2 alemaniarrak eta bakarra italiarra. Hoietako 21 bizikleta fabrikatzaileen publizitatea zeramaten eta 39 ez zuten inolako publizitaterik. 60 txirrindulari esan duzu, aurten edo aurreko urtetan zenbat izaten dira gutxi gora bera? Gaur aurtengoan esate baterako 184 izango dira gizonezkoen irteeran, 23 taldetako 8 txirrindulari. Aldatu dira gauzak bidea, eta entzun haue, lehen edizio honen garaia Maurice Garin izan zen, eta irabazitako diruarekin gasolindegi bat erosi zuen, eta bertan aritu zen lanean, hiltzen arte, haze kontu bitxia. Kuriosoa, bai. Zuri barrize, angel ditxuda eskaparatien, ez daudiruri gasolinerako beraz. Bizikleta gartute banoie, zenik edo zer gauzen goreuke, zagozen lekure heldu arte, bizitzerik edo zatezkatzen gehiago, zugazantzan eikie baino, zenik edo zer gauzen goreuke, zure ondor arte heldu arte, gorputzerik ez dozat eskatzen gehiago, gau osoan dantzan eikie baino. Eta nola dakigu hau guztia, zegu zerbait jakin badakigu, baina hainbeste gauza ez da inondik inora ere, Wikipediari esker edo beste era batera esan da, sareko entziklopediari esker. Eta goiuri hementxe, lotura. Gaurko egunez, 1751 urtean, lehenengo entziklopedia argitaratu zen Parisen, zientzien, arteen eta lanbideen hiztegi arrazoitua. Denis Diderot idazle eta arte kritikari frantziarrak idatzi zuen. 18. mendeko lanik handienetakotzat hartzen da, ez soilik lehen entziklopedia frantziarra izategatik, baizik eta garai hartako ezagutzarek garrantzitsuenen sintesi bat izategatik, ahalegin editorial handia izan zen. Iraultza digitalak entziklopediak eguneratzea, kontsultatzea eta zabaltzea erraztu zuen, eta testu inguru horretan jaio zen Wikipedia, proiektu irekia etengabe garatzen ari dena. Great idea, they made a encyclopedia with wiki technology. Started 2001, added content on and on. Now there's so much on it, it takes 20 years to read. Everybody's editing, hopefully accrediting, listing all their sources from some reputable sites. Info on anything, practically everything, ever so many things, really, really interesting. Learning from Wikipedia,
It's an education, but it needs citation. Browsing Wikipedia, longer than intended, cause it's never ending. Euskarazko Wikipedia ere badugu, eta bertako azalean egunero gauza garrantzitsu asko ikusitzakegu. Adibidez, aste honetako gai nabarmenduak intsumiso mugimendu Euskal Herrian eta zenbakia direla. Eguneko irudia aldiz, CT dorrea Toronton dagoena izan ere gaur, uztailak 1 Kanada eguna ere bada. Eta eguneko bitxikeria, Bilboko San Mames Estadio Zarra eta Donostiako Atotxe Estadioa urte bere. Jesus, barkatu. Atuanaza. Urte berean eraiki zirela, eta Atletik Klubaren estadioa 1903ko abuztuaren 21 inauguratu zen bitartean, Errealaren estadioa urriaren 4ean inauguratu zela, bata bestea baina 54 egun zaharragoa besterik ez da. Txirrindularitza, futbola, erabat kirolari gaude gaurre. Esango nuke. Una banda armada per mafies ambientistes. 22 cabrons sense en la grada, la peña malhumorada, perquè no entra el balonet. La multitud anava al Circ Romà, passió real, fidelitat devota. La soledat no és pla de gust germà, so gilipollas però no masoca. La multitud el gol i gol tindrà, domini clar del joc i la pilota. I tu has triat l'equip equívoc. Tira, efemerideak alde batera utzi eta gaurko gonbidatuak aurkeztu beharko ditugu. Gaur, Izortze Santin Gomezek ikasturteko azken lezio emango digu gure biokimikari gustokoenak. Zer dakagar gaur, Julen? Ba, begira, plastikoak parazetamol bilakatzen dituen bakterio bati buruzariko gara lehenik, herritarrok zientziari buruz dugun pertzepzio aztertzeko ikerketa batek utzi dituen emaitzak aletuko ditugu, eta amaitzeko minbizi batzuen detekzio goiztiarrari buruz ere hitz egingo dugu. Habana podcastaren bigarren atala berriro entzuteko aukera izango dugu. Ostiral honetan eskainiko dugu 3. eta azkena, beraz ez galdu bigarrena informazio guztia eskura edukitzeko. Iraitzaltuna Eharra Food Truckeko arduraduna ere etorriko da. Udan lan asko izaten dute, baina parranda girotik aratagoko espazio eta ekitaldietan ere ari da Food Trucken presentzia areagotzen. Udako abestiaz ere ariko gara. Zein izango ote da? Zein elementu behar ditu abesti batek udako kanta izateko? Ez dizuegu gezorrek esango. Chat GPT-rik galdetu diogu. Eta kontutxo gehiago ere baditugu zuekin elkarbanatzeko, baina denak ez ditugu orain kontatuko. Asga egiten, uztaiak lehenengoa du eta asteartea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin ikasturte honetan, azkenekoz, Julen Goikoetxea Orbegoz egunon. Azken dantza egin dut. Azken dantza. Egunon bai. Tira eta zuekin neroni goiuri ez iza arandia nauzue, eta hemen txego nago Julenekin tet-a-tet batean, hementxe norgeiagokan, zuekin bigarren kafea hartzen eta maite dutak, laizter, elkarbanatzeko prest. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane our masterpiece. Oh my, my.
Esan bezala ongitorri guzti bigarren kafera, bigarren kafeak 1012. saioa du, uztaiak lehenengoa goizak 10:20 puntuan, eta gu zuekin maite dutak elkar banatzeko pres gaude, baina lehenengo txatean badugu bat, eta horixe irakurriko dizuet. Nere maite duta da atzo Auspoa tatunela dokumentala aurkeztu zutela, zorionak, Gorka Hermosa, Iñaki Pinedo eta talde guztiari. Haze ederra, Zumarragako trikitixa, haze irudi zaharrak polita izan zen Kepa Junkera ikustea. Ba, ederra maite duta Gorka eta bat egiten dugu. Hopeless hallelujah. Only sad love. Maite duta zain, kontu gehiago ere jarri dizkigu hemen Gorkak Gorka kontu tartean. gehiago? Ez du sinesten. Bai, ba, pozik dagoela, kultura plazara, Tolosako udarako kultura egitaragoa ikusi duelako, uztaian bisita egingo digulako Tolosara etorriko delako, gero jarri du gainera. Gero tragoxka bat har dezakegu, hemen plana osatu du, dantzan 10:00 jarri digu, eta alegiko txupinazora ere joango dela, Bai, esan du. Noiz izango da? Ba, alegian badakizu, alegian berezia gara, eta bi festa egiten ditu. Bai. Udalak antolatzen duen egitaragoa izaten da, besteak gaztetxeak antolatzen duen egitaragoa. Ba, Gorka, begira, bi txupinazo dituzu aukeran, uztailaren 15ean udaletxeko egitaraukoa, eta uztailaren 16ean gaztetxeak antolatutakoa. Ba, ez dakit Edo jinetara joateko. Ah, oi. bietara ere bine baduzu, Hoxe, Sabaron. Up in the clouds, my jealous know what we found. Something so heavenly, higher than ecstasy. Whenever you're next to me, oh my, what was in black and white until I saw you. Tira, eta zer maite duzuzuk, Julen? Nik lehenik eta behin badakit ez didazula utziko, bueno, kasturteko azkena denez utziko didazu aldarrikapena egiten, Ez. maite dut gabe etortzeko Ez. aldarrikapena. Azken, Esatea zure- bakarrik, esatea bakarrik, komentario egita utxa bakarrik, Ados. zu pixka bat malaletxean. Asarre. Ez dut maite, edo maite dut hobeto esan da, beroarekin kexatzeko eskubidea aldarrikatzea. Badirudi beroarekin kexatzen garenok udararen grinch batzuk garela. Eta, bueno, nik garbi utzi nahi dut, beroa ez dudala oso ondo eramaten, dena esaten hasita, baina beroa baino okerrago daramadala ezetasunaren kontua. Beraz, niri egun hauetan, bizan dugun beroa, ezetasuna, pixu sentsazio hori ez, oso giro astuna egotea, ba, ez zait gustatzen, gainaz, garbi esan eragin egiten dit, nire aldartean, eta ez gaua ez deskantzatze horrek eta ez zait gustatzen, eta, bueno, uste dut, horretaz kexatzeko eskubidea izatea zilegi dela, ez? Batzuk hotzarekin kexatzen dira, hotzarekin kexatzea badirudi ondo dagoela, ze hotzak, bueno, esaten dena beti ez, soluzioa badu, berokia janzten duzu, baina beroarekin kexatzen gareno badirudi udararen aurka gaudela, eta ez da horrelako, ez niri udara gustatzen zait, berez, egun luzeak dira, egun argiak dira, baina uste dut, ari garela, ez? Uste dut aldaketa klimatikoaren ondorioz edo, udarako eta udaberriko egun sano hiek galtzen ari garela, goizean, goizpartean freskotik, ez dut hotza esango, baina tira lo egiteko moduko giroa, gero egunean berotu dezala berotu behar duena, eta gero berriz ere iluntze parterako, badakigu udararen urte sasoi honetan, askotan gau ez ere bero egiten duela, baina uste dut beroa eta beroa ezberdindu daitezkela, eta hori nik egun hauek oso gaizki daramatzat, eta irrikaz nago lehenik irribar luzeak esan duen moduan, biharko temperatura aldaketa, temperatura jeitsiera hori, eta gauzak garbi esaten hasita, busti bat ere gustora estimatuko dut, bihar hori zaparrada bat ere gustora estimatuko dut, eta hori batetik eta bestetik, bai, izango juri? Horren hildotik, Bai. aipatu nahi nuke, nik hemen aldarrikapen bat egin nahi dudala, zehartu diot, pentsatzen dudanaren zantzua, zure hitzei, kontua da oso ondo ikusia dagoela negua gorrotatzea, eta adibidez oso onartua dagoela gabonak gorrotatzea. Bai. Eta gabonetan zoriontsu izan behartzarelako, behartzen zaituztelako zoriontsu izatera, eta agian gabonetan ez duzuzuk inguruan giro zoriontsurik, eta orduan sentitzen zara, zenazka gabonekola, ez? Zoriotasun behartua. Nik behin esan honi irrati honetan eta berriro errepikatu nahi dut, niri hori gertatzen zait udararekin. Eta uste dut ez dagoela hain onartua hori esatea. Udara ez dela garai zoriontsu bat. Ze udaran ere, gerta dakizuke, zure lagun guztiak oporretan egotea munduan zehar galduta, eta zu bakarrik egotea, agian lan egitea egokitu zaizu,
agian beroarekin gaizki pasatzen duzu, agian ez daukazu dirurik oporretan joateko, naiz eta egun libreak eduki, agian inguruan horixe, zure herriko giroa apaldu egiten da, ze udara da, eta gauzak itxi egiten dira, zinemaretoak itxi egiten dira herri batzuetan, ez dago agian beste egitaraua urdentzere daukazuna, eta gertatu dakizuke, udara iritsi eta triste egotea, eta baita, udaran sentitza ez zoriontsu izan bergara ze udara da. Eta udara da argia, eta udara da polita, eta udara da horia, eta udara da dena zoragarria, izu, nik hemen aldarrikatu nahi dut, udaran ere, Gabonetan jende askori gertatzen zaion bezala, utxuneak asko nabaritzen direla eta triste egon zaitezkela. Guztiz ados nago, esaten ari zaren ekin eta oporretan joateko, badirudi etxetik 12.000 kilometrora urrundu behar duzula, eta hori ere uste dut, ez dela beharrezkoa, txinguruan ere, 12.000 kilometrotara Asiako egoeki alderaino joan beharrik gabere, uste dut opor ederrak egin daitezkela, ze dena esaten hasita, herriek xarma berezia izaten dute, jende sustutzen direnean. Egia da. Zein da modua, begirada bat pizte. Eta bukatzeko, nire maite dute txaposo luze hau, berua bezain pegajoso bihurtzen ari dena. Azkena, denboraldiko azkena, Goiuri? Bai. Aurtengo ez zait, hain luz, esan nahi dutela, hain luzea. Ez, a ber, orain dena trakestuko. Neurtu hitzak. Bai, neurtuko ditute hitzak. Uste dut, orain arteko denboraldik harinen egin zaidala. Bai? Bai. Zergatikote? Ez dakit zergatik den. Baina beste urte sasoi batzutan iritsi izanez kurtso bukaerara, hortxe ez, asteroko gaiak topatzeko eta ez dakit, ja nekea somatzen duzu, edo ez zaude kurtso hasieran bezain, ez dakit, diziratxu behin ez gara egoten, baina fresko esango dugu akaso, eta aurtengoan, ondo iritsi naiz, gogotxu iritsi naiz, hor maiatz, apiril aldera edo izan nuen horrela, baina orain gogotxu iritsi naiz, pena ematen dit, demoraldi amaitzak, 1000. Saioaren bueltako hau, baina horixe aurtengo ere placer bat izaten ari da, eta izan da, hemendik aurrera ere ikusiko gara, turraren aitzakian, eta gauza bakarrik, demoralden 1015. Amaituko da, ezta? Bai. Esan dezakezu ostiralean, 10:04 1015. Programa dela. Ui, ilusio egiten dizu? Bai, horrelako. 10:15. Zora gara. Gogoratuko zarete? Saiatuko gara. Astelenik abixatuko dizuet. Zein eroso zegoen oroitu. Juren, placer bat izan da aurreko ikasturteen etan bezala zu hemen izatea gure alboan asteartero, eta ez soilik asteartetan, ze beste aurkezleren batek ere deskantxoa behar izan duenean, edo larri ibili denean, badakizu. Gertu egotearen kontuak. Bai, zul bat bira deitzea bezalakoa dela Juleni deitzea, segituan hartzen dizute telefonoa, eta soluzioarekin etortzen da, beraz, placer bat izan da, baina honek badirudi, ez dakit, saioa agurtzeko tartea, edo horrelako zerbait, eta oraindik aurretik konbidatuak ditugu, gai asko landu behar ditugu, beraz, ez da agur bat, Julen? Ez, zure maite guta falta da oraindik, Bai, nuski. Begiran ere maite dutak atzoko egunarekin du, zer ikusia, atzo hementxe geunden, gure laborategian lanean, eta sekulako beroa egiten zuen gure herrian, eta orduan aipatu zuen, Iñigo Asentziok, ea zergatik, ez genuen plan berezi bat egiten, eta agian uretara joateko proposamena luzatu zigun, eta besan genuena, begira, ze plan ederra hasieran aritu ginen, hondartza, igerilekoa, horrelako gauzak planteatzen, eta baten esan zuen Iñigok. Nik nahiago dut errekaren bat, ibai bazterren bat, horrela hondartzak masifikatuta daude, hondartza guztiak ez, baina hemen ingurukoak bai, eta zergatik ez gara joaten baian errekaren batera, horrela pixka, eta oinak bustitzera, eta antxe joan ginen, eta berak badakizue, gure entzulek badakite, piraguan ibiltza asko gustatzen zaiola Iñigori, eta antxe joan zen Iñigo bere piraguarekin, antxe joan zen Nuria Iñigoren lagun bat piraguarekin baita ere, eta antxe ibili ginen, ni ez nintzen piraguan ibili, baina nik liburu bat eraman nuen. Eta uretan aritu nintzen liburua irakurtzen. Topatu nuela... Liburu guzti gabe, ezta? Guzti gabe. Liburua oso sorik dago. Kontua da, topatu nuela, txoko perfekto bat, ura gerriraino edukitzeko, eta gerritik gora, lehor, eguzkitan, liburua irakurtzen, oreka mantentzen nuen oso ondo, harriak nituelako inguruan, eta antxe
irakurtzen. Tan halako batean non agertzen diren piraguistak, handik ordu betera esanez, azkar batean etorri gara, ze pentsatu dugu berandutu egin dela eta goiuri aspertuta egongo dela, eta ja ziurrenik etxera juteko asmotan egongo dela. Tan non topatu ninduten, pozik, zoriontsu, nire liburua irensten, uretan sartuta eta esan zuten, ara, gu baino hobeto dago eta. Beste guelta bat egitera biale hartzen dituen? Bai, esan bai. Ze oso gustora nengoen eta nire maite duta da, bueno, egoera guzti hori maite dut bat izan ziteken, baina kontua da, liburu bat irakurtzen ari naizela, Joel Dicker, misteriozko idazle, ospetsuak idatzitako liburu bat, duela 2 urte lehenengo horriak irakurri eta alde batera utzi nuena. Ez ninduen horrela harrapatu. Baina ez dakit zer gertatu den azkeneko egunetan, hartu dio dala xarma eta ikusi dio dala benetan mamia, eta orain pentsatzen ari naizela, ai ama, ze gustora nagoen hemen bigarren kafean, baina gaur gauean etxera iristerakoan liburua hartzeko desiatzen nago. Eta orduan sentsazio hori izugarri maite dut. Telesail batekin gerta dakizuke, baita ere, hurrengo atala ikusteko desiatzen nago, liburuarekin gertatzen ari zait orain, eta oso sentsazio ederra da. Eta hori xean ere maite duta. Atzokoa errepika ezina da, Ibai errekan sartuta ez zara gerrera joango, baina etxera joaten zarenean, jarri balde bat urarekin hankagan sartu eta behintzat sentsazio izango duzu Ibaian liburu irakurtzen ari zaren arena. Batzeko parezido duza. Bueno. Zure aurikularretan bularrean buskada bertze bat atzkundetan begietan agerizait xoko txiki bat alden mundua utziz. Eta horrela, bagoaz aurrera musika gehiagorekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Y empezó el verano. ¡Fuego! ¿Qué hubiera sido si antes te hubiera conocido? Streaming plataformen agerpenarekin udako abestia kontzeptuak indarra galdu zuen. Lehen, irratiek erabakitzen zuten zein izango zen uda partean gehien entzungo genuen abestia, beraien esku, gure esku, baitzegoen abestiak behin eta berriz errepikatzea. La novia suya me pone celosa y aunque es hermosa, hey, no te va a tratar como yo. Formula erraza da, esaldi itxaskorrak, erritmo errepikakorrak, eta ondartzak maite ditugula dioten letra hedonistak, maitasun iragankorri buruzkoak, edo gaueko parrandez hitz egiten dutenak. Udako abestia aukeratzearen kontua, badakizu Julen, Italiatik omen dator. Bai? Bai, han, ospatzen omen zuten 60ko hamarkadan, un disco per l'estate, udararako disko bat izeneko jaialdi bat. Eta han aukeratzen zuten, Italian, zein izango zen, uda horretan gehien entzungo zuten abestia. Jaialdi horrek oihartzuna berehala izan zuen eta beste herrialdetara zabaldu zen eta orduan gurera ere iritsi zen udako abestiaren kontzeptua. No como amigos, ey, y yo te veo y no sé cómo actuar, bebé, pa conquistarte. Orain ordea lausoagoa da dena. Hala ere urtero egoten da nabarmentzen den abestiren bat. Pasa den urtean, adibidez, hau izan zen. Karol Giren, si antes te hubiera conocido. Mi nombre suena bien con tu apellido. Estoy esperando el primer descuido pa' presentarte como mi marido. Yo me caso contigo. Mi nombre suena bien con tu apellido. Estoy esperando el primer descuido pa' presentarte como mi marido. No has entendido que no te va a tratar como yo, no te va a besar como yo, no está tan rica así como yo. Ella es tímida y yo no con estas ganas que tengo yo. Me atrevo a comer.
Karol G, Kolonbiako abeslariak sekulako arrakasta lortu zuen abesti honekin eta ondoren egin zuen birarekin, baina bueno, ingelesez ere egon zen abesti bat besteak baino gehiago nabarmendu zena, eta udako abestia ez izena ere, merezi duena, eta oraingo honetan ere, emakume bat protagonista, Sabrina Carpenter, eta bere Espresso abestia guk irratsaio honetan askotan entzun dugu, ze kafea hitz egiten duen abesti bat izanik, nola ez dugu ba entzungo. Hauxe da Sabrina Carpenterren Espresso. Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. I can't relate to desperation. Might give a fuck. Are on vacation, and I got this one boy, and he won't stop calling when they act this way. I know I got him. Too bad your ex don't do it for you. Walked in and dream came true for you. Soft skin and not perfume for you. Yes, I know I'm out and do it for you. Yes, that morning coffee brewed for you. Yes, one touch and I'm brand new for you. Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Holy shit. Baina euskeraz ere baditugu noski, goazen telesaileko gaztetxoek urtero egiten dute kanturen bat udako abestia izateko asmoarekin. Pasaren urtean, Iker Laurobak konposatu zuen beste behin ere goazeneko udako abestia bizitza zukutu izena jarri zioten. Kantaren bideoklipa Muskizko Larena Hondartzan, Gaiartako Ekoetxea mehatzaldean, Larreinetako Euskotren funikularrean eta Trapaganareko Zugaztieta parkean grabatu zuten, eta Txosna eta Tabernazuloetan egia esan ez genuen entzun, baina etxeko txikiek gogoz abestu zuten. Haiek ere merezi dute, euren udako abestia. Noski baiet. Gure arteko festa bezalakorik ez da. Dantza eternalean, etxean zein kalean. Elkar bana dezagun, gaur gure pozalagun, batera gauta egun. Bizitzaren maitale, dantza eta kantu zale. Zuekin itxuan harmonia zorontxuan. Maitasuna partekatzen, laguntasuna loratzen, euskara oratzen. Bizitza zukutu eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza zukutu eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Azten zure alboan. Mezu ederra gainera bizitza zukutzearena. Hauexek izan ziren udako abestiak pasaden urtean. Egia da, udako abestien kontzeptua aspatitik datorrela, eta Julen, nik aldatu nahi nizunea, zuk gogoan duzun, ez pasaden urtekoa, baizik eta edo zein urtetako kantaren bat esan duzuna, hau udako abestia izan zen. Tortzen zaizu burura? Puf. A ber, udan abestiak entzun izan ditu, horrela, azken urteetakorik ez dakit. Gero esango didazu, bat esan, bai egia esango dizut, ez? Ados, adibidez esango dizut. Despacito? Bai. Hori udako abestia izan zen, 2015an okerrezuanago. Shakiraren Waka Waka. Waka Waka. Bueno, horrek zer ikusia zuen, baita ere futboleko munduko txapelketako edo munduko kopa edo zakitula ditzen zaion. Ego Afrikako abesti ofiziala izan zela, eta... Gero beste bat, Noche Ochentera, dorlako zerbait izan Noche Ochentera. Hori sartu dezakegu hor. Sartu dezakegu, bai noski. Bai. Hau da, agian ez dugu gogoan, udako abestia kontzeptua, baina abestiak... Hori da, ni gero hori gertatzen zait. Izenez ez ditut ezagutzen, baina gero jartzen dizut esaten dut, hau bezala, abestia hau esan dizut, jarri duzunean esan dut, nik ezagutzen dut abestia, baina izenez ez nuen ezagutzen. Eta esaten badizut, uste dut 2016ko abesti izan zela. 2016? Bai, uste dut baietz. Aldapan gora. Baina hosti. Abesti horrek eman zuen pelotazo baina handiagorik, ez dakit bizi izan ote duen segula. Euskarazko abesti batekin, bapatean antxea gertu ziren untzakoak ez genituen ezagutzen, abestia egin zuten, bideoklipa grabatu zuten, oso guda giroan baita ere, eta sekulako arrakasta izan zuen.
Bai? Aldapan gora izan ziteken, udako abestia. Esan zuten YouTubeen euskal ez dakit abesti edo bideoklipik ikusiena bihurtu zela, ez? Ez dakit zema milioi erreprodukziorekin. Horixe aipatu nahi nizun, ze gaur udako abestietaz hitz egiteko, trampatxo bat egin dut eta ChatGPTri galdetu diot. Hombre. Esan diot, aizu ez, esaidazu zerbait, udako abestien kontu honen inguruan. Eta galdetu diot, ea, hasiera batean, agian gaizki egin dut galdera hori egia da, ChatGPTri galderak ondo egin behar erantzun egokia lortzeko. Hain ulertuko ditu galderak, ez? Ez ditu ulertzen, ez ditu ulertzen, ez. Bueno, agian hobeto, bestela azkarria balin bada. Eta gaizki ulertu dit galdera, eta orduan esan dit, zein diren entzunaldi gehien dituzten abestiak. Eta euskarazko abesti entzunena Spotifyen aldapan gora da. Ara? Galdu izan naiz, norbere izitituen kultura lurra sua daura. Gizakion arteko lotura ere zala natura. Aldapan gora, pausori pauso aldapan bera. Auzorik auzo, gazanion mota pago, eskultura. Baina tira urten zer uztaia daia da, beraz, abesti gozez gaude eta horregatik eta nola etorkizuna ikusteko gaitasunik oraindik ez dudenez, esan bezala adimen artifizialari galdetu diot. Lehenengo ez diot galdetu euskarazko bertsoarengatik. Orokorrean, udako abestia eta esan dit, zerrenda bat pasadit eta esan dit, ona hemen 2025ko udako abestia izateko hautagai nagusiak eta hautagai horien artean, Cardi Biren Outside, hau ekaina hasieran atera zuten eta, arreta handia lortu omen du, indar handiko rapak eta kontzertu ikusgarri batek sustatutako oihartzuna izan duelako. Bestela Pink Pantheresen Tonight, Vogue eta AP bezalako iturriak azaldu dute, house eta hiperpop osagarriak dituen abesti hau izan daitekela udako abestia. Bestela Sabrina Carpenterren Man-Child, Sabrina Carpenter aipatu dugu, izan zela pasaden urtean udako abestia sortu zuena, abesti berri bat atera du eta esaten dute dantzarako egokia dela, eta orduan, izan daitekela hautagaietako bat, eta beste bat nola ez, eta hau ere bigarren kafean dagoeneko entzun dugu, Bad Bunnyren Nueva York. Si te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York. Puerto Ricoko sustraiak eta doinu modernoa kombinatzen dituenez, hau izan daiteke udako abestia eta nik aposturen bat egin beharko banu. Honen alde? Honen alde. Nik ere bai. Egingo nuke. Bestela ere, aipatzen dizkigu adimen artifizialak, Sara Larsonen Midnight Sun, adibidez, eta beste batzuk gehiago, baina orduan nik esan dut. Ez, txati. Nik euskeraz zein izango den, udako abestia jakin nahi dut, euskeraz egindakoa. Eta 3 gauza aipatu dizkit. Eta, ze sensazio eman dizu? Ondo bideratu dugu edo... Ez daukat oso argi, ze egia esan, esaten dudan bezala ezin etorkizuna aurre ikusi, eta ez dakit zein izango den udako abestia Euskal Herrian, baina 3 proposamenak desberdinak dira, eta interesgarria iruditu zait. Ea, gero zer gertatzen den hau, iraian, uste dut errepaso egingo dugula, jakiteko ea asmatu duen ala ez. Aipatu dit, Ixa Sakararen Jepa, euskaraz egindako rapa eta erritmo dantzagarriak dituela, aipatzen du, adimen artifizialak agian mainstreamena ez dela, oraindik, Ixa Sakara, baino, gazteen artean, arrakasta duela. Gero aipatu digu, Kainakai, euskaraz egiten den reggaetoian agian, aitzindari edo izan denez, berak jarraitzen duela, beste abestien, nazioarteko abestien euskarazko bertsioak egiten, eta horrek ematen diola nolabaiteko konexioa publikoarekin, eta hor ere egon daitekeela. Eta azkenekoa, aipatu dugu, folka, zergatik ez, folk elektronikoa, eta horretan, mirua. Salda badago abestiarekin, arituko direla, hainbat jaialditan udantzear, eta ChatGPTren ustez, hemen apostua. Dalla pandera, nora
Orixek udako abestia izateko proposamenak ikusiko dugu. Udarrako etxokolana dauzkagu. Txokolana dauzkagu. Bai. Alde batetik, parrandan ateratzen bagara, erne ibili. Erne ibili. Ze musika jartzen diguten, batean eta bestean, nor izango da bigarren kafeko lantaldeko parranderona, nork entzungo du, nor dauka probabilitate gehien ikerketa sakonena egiteko. Aritz Alkubila Tamaiok. Zalantza izpiri gabe. Uste dut bera izango dela. Gero kontua da, ez dakidala, oroituko den, aurreko gauean, zein abesti entzun dituen ala ez. Bai, hori egia da. Aplikazio ezberdinekin. Hori egia da. Aritz Alkubila Tamaiori esango diogu, egoteko erne, txosuna eta tabernetan, ea zein abesti ari den horrela gehien entzuten. Baina Pablo Zurutuzak ere, bera ibiltzen da piraten giroan Donostian, eta han Aldezarrean, eta berari ere galdetuko diogu. Irailerako beraz buruz-buruk egingo dugu. Hori da. Alde batetik Pablo eta Aritz jarriko ditugu, eta bestetik adimen artifiziala. Ea adimen artifizialak galdetzen digunean zein izan da euskarazko udako abestia, ea zer erantzuten digun, eta lekuan bertan bertatik bertara bizi izan dutenek ea ze kontatzen digute. Ederki, erronka hortxe bota dugu, baina aurrera jarraitu behar dugu, beraz, gu bagoaz. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. And now is the time. This is the hour, the power of time. Ours is the power, and now is the time. This is the hour. Ikasturteko azken zientzia klasea jasoko dugu segidan bigarren kafean. Urte osoan zehar zientziarekin lotura duten ertzugari jorratu ditugu Euskal Herriko Unibertsitateko doktore eta bigarren kafeko entzulen irakasle partikularra den Izortze Santin Gomezekin. Eta ez da pelota egiteagatik, baina gai proposamenetan bidali izan dizkigun artikulu asko lehen irakurrialdian. Ez ditugu ulertu, baina bere azalpenak entzun ostean, guretzat hain komplikatuak diren gaiei ere, zentzua eta logika topatzen amaitu dugu. Eta hori argi eta garbi, ez da gure meritua. Gaurkorako ere baditugu hainbat gai, eta denborari galdu gabe, horiek lantzen hasi behar dugu. Izortze, egunon eta ongi etorri? Kaixo, egunon hori. Zer moduz gabiltza oporru zainean, edo oraindik ere geratzen da aldapatxo bat? Aldapa eta gainera maldatzua. Bai, Uztailan unibertsitatean gauza pila ditugu eta oraindik geratzen zaigu. Bueno, begira, horrelakoetan esaten den bezala, ez zara bakarra guri ere oraindik bigarren kafe ostiralean amaituko da, baina larun batean hasita abuztuaren 3 bitartean gizonezkoen eta emakumezkoen turra kontatzea tokatzen zaigu, beraz, gure zentzu horretan, gure elkartasun guztia eta gure lanean izango gara. Bueno, animo dan hori, Izortze, gaur goizean Goiurirekin komentatzen hemen hizketan eta esan diot, Izortze sarri izan dugu gure saioan, baina bigarren kafeko galderak oraindik uste dut ez dizkiogula egin eta Goiuri ere iritzi berekoa zela. Ez dizkiogu egin galdera ofizialak orain zalantza sartu zait. Egin dizkizugu Izortze bigarren kafeko bi galdera ofizialak? Usteot ez. Bale, Ez dakit jakin nahi dudan. Guk denboraldi honetan gure gonbidatuei bi galdera egin dizkiegu, eta beraien esku uzten dugu bietako zein erantzun, ze galderak ez dira edonolakoak. Beraz, nik bi galderak botako ditut eta Izortze zuk aukeratu bietako zein erantzun. Lehenengoa da, ea nola irudikatzen duzun edo nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala. Hori da lehenengoa, eta Izortzek atze aurpegia jarri duena, oraintxe bertan galdera entzun duenen, eta bigarrena da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat. Esango balitzu, Izortze, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina kontua da ezin dudala jaio zinenetik orain artekoa kontatu. Zure bizitzako etapa zehatz bat bakarrik kontatu dezakedala. Izan daiteke etapa hori, 5 urterekin udaran ezagin ora jo nintzenekoa, 18 urterekin unibertsitateko lehenengo urtea egin nuenekoa, edo danadalakoa. Baina etapa zehatz bat izan behar du. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, horrela pelikula batean, pantaila erraldoi baten, ikusteko. Bi horiek galderak eta esan bezala zure esku zein erantzun.
Leietarena ez dut erantzungo. Oso gaztea naiz oraindik horretan pentsatzeko. Eta besteari dagokionean nik uste dut jarriko nukela Bruselan postdoktorala egin nueneko garaia. 4 urte izan ziela, eta hor esperientzia pila bat bizi izan nituen, jende pila bat ezagutu, eta nik uste dut pelikula batentzako interesgarria izan daitezken istorioak egon badaudela. Begira? Zoragarri. Ikusten ez ziren hain galdera beldurgarriak, Izortze? Ez, ondo. Izortze, berehala hasiko gara gaurkorako proposatu dizkiguzun gaiekin, baina aurrekoan idazten zenuen ez, pixkat ikasturte amaiera eta pixka bat gaiak aukeratzerako garaian ere, takinekean nabaritzen den, edo pixka bat beste modu batekoak, ez zuen lanean ere ikasturtea planifikatzerako garaian hori kontuan hartzen da esan nahi dute. Ikasturteren azken zatirako saiatzen zarete horrela harin xamarrak edo izan daitezken lanak guzten edo zuen lanbideak ez du hori albideten? Izaten da kontrakoa, ze normalean uda iristen denean badakizu hor paroi bat egongo dela, ekoizpenean, ez? Eta orduan zure emaitz guztiak nahi dituzu alik eta azkarren argitaratu. Orduan, azkenengo hilabete hauetan beti gabiltza esperimentu pila bat egiten, emaitzak lortzen ditzakegun eta proiektuak itzial ditugun, oporretara joan aurretik argitarpena egin alizateko, ez. Orduan egia esan da, gu azkenengo egun hauetan erritmoa handitzen dugu, txikitu beharrean. Bueno, animo, bendik besterik esatea geratzen, esprin hori laburra den eta egun gutxiren buruan oporrak hartzeko moduan zaudeten. Izortze, gaurkorako 3 gai proposatu dizkiguzu eta garbi esango dizut, lehendabizikoaren titularrak edo lerroburuak, niri bintzat, arreta piztu ditela. Plastikoak parazetamola bilakatzen duen bakterioa. Zertaz ari gara? Behitu. Azkenengo urteetan aurkitu dira bakterio pila batez plastikoaren egitura eraldatu dezaketenak, ez? Eta, hiei genetikoki eraldaketak egin zaizkie, nolabait plastikoarekin daukagun arazoari aurre egiteko, ez? Plastiko hori degradatu edo birziklatiko beste zerbaitetan bilakatzeko eta oraingoan Edimburgoko ikertzaile batzuk egin dutena izan da, plastikoa PET deitzen deneko plastiko mota konkretu bat parazetamolean bilakatu. Eta horretarako bakterioak erabili dituzte. Eta, berez prozesua ez da erresa, 3 pausu bezala ditu, ez? Lehenengo, ikertzailea beraiek plastiko hori hartu eta partzialki degradatzen dute erreakzio kimikoen bitartez, hor sortzen da bitartekari bat, esan dezagun. Bitartekari hori, E. coli, Escherichia coli bakterioi ematen diete, eta Escherichia coli horiek egiten dute erreakzio bat nik bilatu behar izan dudala, ez naiz kimikaria, deitzen dela losen berrantolaketa. Eta hori da erreakzio bat besterik gabe molekulan talde funtzionalatak lekuz aldatzen dituena. Eta hor, beste bitartekari bat sortzen da. Eta azkenengo bitartekari hau, Escherichia coli zeinak genetikoki aldatuak izan diren kultibotan jartzen dute, eta hor bai, azkenengo bitartekari hau parazetamol bilakatzen da. Orduan plastikoa degradatzeko modu bat, baina sortzen deneko produktua erabilgarria izan daitekena, ez? Gure bizitzan zeinik ez du hartu parazetamol bat, ez? Orduan, berez oso prozesu interesgarria da, baina esan beharra dago, bere limitazioa badituela, ez dela bat ere eraginkorra, eta eskala handian egiteko zerbait momentuz ez dela, izan ere AstraZeneca enpresak nahiko diru bideratu du ikertzaile talde honetara, ez zuzen ere saiatzeko, prozesu hau eskala handian egitea, ez? Eta bi gauza positibokiko lituzke, plastikoa degradatu eta parazetamola sortu. Hori da. Eta aipatu duzu Izortze, ez dela eraginkorra, edo ez dela zezentzutatik ari gara esaten hori esan nahi dut plastikoaren degradazio aipatu duzun eraldaketa eta prozesu horiek guztiak oso garestiak direla, edo lortzen den parazetamola ez da gizakiontzat eraginkorra ez digu eraginik egingo. Zein da arazoa edo? Arazoa da, esan dizuet 3 pausu bezala diela, ez? Lehenengo pausu hori, zeinetan zuk hartzen duzu plastikoa, imaginatu, plastiko botila bat, eta reakzio kimiko batzuk egin behar dituzu lehenengo bitartekaria lortzeko, badiri prozesu hori ez dela bat ere eraginkorra. Orduan, ikertzaileei kostatzen zaie, E. coli bakterietan jarri behar duten sustratu hori lortzen lehenengo pausu horretan.
Bai, sortzen den parazetamolaren eraginkortasunari dagokionean, egia esan da ez dute zer erakurri. Nik suposatu nahi dut, berez lortzen dana badela parazetamola gaur egun erabiltzen dugunaren antzekoa edo berdina, baina datu hori ez dut irakurri. Eta esaten duzunaren bide horretatik, ez dakit, askotan aipatu dugu ez, tarte honetan, ikerketara baliabide gehiago bideratzeak erraztu dezake, orain eraginkorra ez den hori eraginkorragoa bihurtzen, fintzen lagundu dezake, edo ez du zerikusirik baliabide gehiago jartzeak? Horrek beti laguntzen du, ez? Baliabide gehiago badituzu, jende gehiago daukazu zerbaitetan lan egiten, erabili dituzun teknikak eta abar askoz garatuagoak izaten dira, eta orduan, gerta daiteke ez lortzea eraginkorragoa izatea, ez? Baina eraginkorragoa egiteko segurazki baliabide gehiago izanik askoz errezago lortuko litzateke. Beraz, ikusi beharko da. Hasiera batean lerroburu irakurri dugunean esan dugu, plastikotik parazetamola lortzea, ez zuk esan duzuna ez, alde batetik, badelako, bi tiro bakarrarekin bitxo hori botatzea bezala esaten den moduan, ez, alde batetik plastikoa, degradazio horretan lagundu egingo genuke, plastikoa murrizten lagunduko genuke, eta murrizketa horrek, zerbait erabilgarria ekarriko luke, baina, esan da bezala, ikusiko dugu, ze bilakaera izaten duen hemendik aurrera, eta horren arabera, ikusiko da, pauso berriak eman daitezken, edo ez da pentsatzen dut, orain, itxaron beharko dela pixka bat, honez bide hartzen duen ikusteko, Izortze? Bai, orain ikerketa pila bat egin beharko dituzte, esan bezala, hori eskala handian lortu alizateko, ez? Izan ere ez dut komentatu, baina bakterioak plastikoa degradatzen dutenak, aspaldidanik ezagutzen dira. Bai? Eta saiakerak egin dira, bakterio hoiei genetikoki eraldaketak egiteko eta ikusteko benetan erabili daitekeen plastikoen kutsadura horreri aurre egiteko, ez? Baina orain arte, ez da lortu hori eraginkorra izatea. Orduan, horretarako zuzen ere oraindik ere ikerketa asko egin behar da. Ikusiko dugu, zertan geratzen den kontua, baina berez ideia bezala, ego Juri, ez da txarra. Alde batetik plastikoa murrizte lagundu, eta bestetik parazetamola ekoiztea lortzea. Minutua geratzen dago izoko 11:00, bigarren gaiaren sarrera moduko bat egingo dugu. Lerroburutxo bat emango digu entzulei, eta gero albistigaren bueltan sakonduko dugu. Baina, nolabait esateko, datozen minutuetan herritarrek zientziari buruz duten pertzepzioaren inguruan ariko gara. Hori da, eta ez da ona, Ez da ona? Hortxe daukagu beraz. Hortxe daukagu, eta herritarrek zientziari buruz duten pertzepzioa ez da ona. Hori, erroburu hor daukagu. Oso tristea da. Nik uste nuen, Izortzek ekarri duenerako, esaten nuen, denboraldia amaitzeko gai positibo batekin amaituko dugu, baina ez, eta laster sakonduko dugu, zergatik oten hori, baina gero ikesten emaitzak ere aztertzeko modua, ikusteko modua izango dugu, baina nik... Eta hirugarren gai bat edukiko dugu? Hirugarren gai bat? Horrek orekatuko du. Aian, bigarren gaia ez da ona eta aian hirugarrena bai. Ez dakit, Bai, minbiziaren detekzioko iztiarraren inguruan edo aritu gintezke, hirugarren gaiaren lerroburu bezala hori utziko dugu, gero Izortzek asko zobetu eta egokiago azalduko digu, baina 11:00 dira, hortxe jaipa utzi dugu, orain albisteak eta gero jarraituko dugu Izortzerekin. Hori da, esan bezala 11:00 dira, eta naiz irratiko estudio zentraletara jo behar dugu, azken ordua ezagutzera, egunon, Oñatz Aizpuru Lopez. Egunon Goiuri, egunon entzule guztia. Bai, esan, Lapurdi Benafarroa eta Zuberoan gaurtik aurrera debekaturi dagoela hondartzetan, parkeetan edota eskola inguruetan erretzea Frantziako gobernuak onartutako dekretua sartu delako indarrean. Lehen fase batean ez dute zigor ekonomikorik ezartzea aurreikusten, baina aurrera begira debekuak 135 eurotik 750 eurora bitarteko isunak zehazten ditu debeku hori hausten dutenentzat. Frantziako gobernuak helburu gisa jarri zuen 2032rako tabakorik gabeko belaunaldi bat izatea, eta argudiatu dute indarrean sartu diren neurrien asmoa dela aurrak babestea. Hala, debekua adin txikikoek hartzen dituztean, eremu publikoetan ere ezarriko da esaterako autobus geltokietan edota kiroldegietan. Ez ordea, tabernetako terrazetan. Gainera, ez die zigarro elektronikoei honek eragingo, baina esandakoa, zigarroak erretzea beraz, debekaturi dago hondartzetan, parkeetan edota eskola inguruetan esaterako Lapurdi, Benafarroa eta Zuberoan gaurtik aurrera eta aintzat hartzeko kontu bat zalantzarik gabe. Eta Sanferminak astear, Iruñera joaten den jendetza ikusiri garraio publikoa eta bereziki bilabesa ezinbesteko bilakatzen da.
Ba, ikusiko da zer gertatzen dene, gaur akordiorik ez bada grebari ekingo diotelako bertako beharginek. Lan hitzarmena berritzeko ahaleginetan dabiltza, urte eta erdi baino gehiago mobilizazioak egiten eta lanuztekin. Eta TCC Moventis enpresaren jarrera inmobilista kritikatu dute. Ohar bidez esan dutenez, enpresak eskaintza murriztaileak edo murritzak egin dizkien ordezkari sindikalei eta hori hobetu ezean grebari eutsiko diote datozen egunetan eta Sanferminak hartuko ditu. Grebak Sanferminetan izango lukeen eragina ikusirik Iruñerriko mankomunitateak 70%ko gutxieneko zerbitzuen proposamena egin dio Nafarroako gobernuari. Sanferminak bitarteko egunetan portzentajeak ezberdinak izango lirateke. Ostiral arte 70%koa puntako orduetan eta 40%koa gainerakoetan, larun batean berriz, astegunetan zerbitzuen 70% izango dela egunez diote. Gertutik jarraituko dugu beraz, zer gertatzen den gai honekin. Bueno, azken aipamen bat, Glen kontatu dizuegu, nola atortxu ez 40 minutu urrokeko antolakuntzak esan duenez, jaialdi aurrera eramateko ezinbesteko materiala lapurtu diotela aste honetan, 10.000 eurotik gorako galera sortu dietela eta biharkoan arratsaldean 7:00 landako gunean elkarretaratzea deitu dute, gogoratu dute 40 minutu urroketik jaialdiko irabazien 100% euskal preso ieselari eta deportatuak laguntzeko dela eta lapurreta horrek zabalduriko mezu batean esan dute asko baldintzatzen duela laguntza hori, errefusa adierazteko. Beraz, biharkoan mobilizazioa izango da. Hauxe beraz lagunok, 11:04 minutu jotzear kontatzeko genuena momentuz. Ba, eskerrik asko oina Natzaizpuru, guk aurrera jarraituko dugu, esan bezala, Izortze Santin Gomezekin hainbat gai ditugulako oraindik aipatzeko. Eta lerroburua bota dugu, baina orain garatu egin beharko dugu, hori Izortze. Bai, Izortze, asteko eta gero datuak zenbakiak eta portzentaiak eta aipatuko ditugu, baina zergatik, gero esango dugu baita ere, Espainian egin den ikerketa baten datuak aipatuko ditugula, baina zergatik daukate herritarrek oroar zientziari buruz pertzepzio txarra? Beno, egia esan da, ez dakit zergatik den, ezin dut ulertu. Nik uste dut arazoa dela ezjakintasuna eta gaur egun dagoen desinformazio maila, ez? Nik esan duanean txarra dela, ez? Niri pertsonalki ikusi ditudanean inkesta horien datuak harritu diatelako. Harritu dit nola egon daitekeen Estatu Espainiarrean hainbeste pertsona pentsatzen duten adibidez, gobernuak virusak sortzen ditula jendea kontrolatuta izateko. Ez dakit, niri harritu dit, egia da, nik nire inguruan ikusten dudan jendea ez duela horrela pentsatzen. Baina, inkestaren datuak hor daude, ez? Eta nik uste arazoa dela gaur egun dagoen desinformazio maila. Jendeak oso errez iritsi daiteke informaziora, eta informazio hori egokia ez denean, azkenean desinformazioa gertatzen da, ez? Ikerketa horren datuak aipatzen dira, El Pais egunkariko albiste batean oinarrituta ari gara, eta zuk esan duzu, Izortze, Espainian inkesta erantzun dutenen 40%, uste du gobernuak virusak sortu dituela beraien askatasuna kontrolatzeko. Esan dut, hori uste bezala zabalduta egotea da, baina hau, esan dut, 40%ek iritzi hori izatea, esken niri beldur puntu bat ere ematen di, larri ere bada. Bai, bada, horregatik esaten du ni harrituta nagola. Pentsa dezakezu badagola gutxiengo bat horrelako ideiak badituenak, ez? Esaten duena. Nik espero nuen izatea, bueno, daturik gabe esaten dut, baina 10%tik bera egotea, ez? Eske esaten ari gara, inkestatu dituzten 40%, ia, pentsatzen duela hori horrela dela, ez? Eta orduan egia da, beldur pizka bat bai ematen duela, egotea jendea horrelako ideiak dituena. Hemen Izortze, akaso urte batzuk atzera egin eta pandemian kokatzen baldin bagara, desinformazioa sustatzen duten hoiek hor topatu zuten bazkaleku aproposa esan nahi dut, ezjakintasun egoera horretan hasi ziren, beraien mezu faltsu eta bestelakoak zabaltzen eta jendearen ezjakintasun egoera hartan han lortu zuten, jende hori nolabait ere, beraiek ematen duten desinformazio horretan oinarritzea, iritzi bat izateko? Nik bai uste dudala COVID-19 pandemia izan zela inflexio puntu bat, ez? Puntu horretaraino, zeinek pentsatzen zuen virusetan, zeinek pentsatzen zuen zertoetan, ez? Baina hori inflexio puntu bat egon zan, eta egia da horrelako egoerak ematen direnean,
jendartean beldurra zabaltzen dela, ez? Oso egoera berezia izan zalako, ez? Eta askotan errezena da desinformazioa bideratzea beldurtuta dagoen jendearen gana, ez? Eta nik bai uste dudala, hor inflexio puntu bat egon zala, jendea informazio askoz gehiago jasotzen hasi izan, virusen inguruan, txertoen inguruan, jendea beldurtuta egon, azken finean ez jakintasunak beldurtzen du, eta hor bai desinformazioa zabaltzen duten pertsona horiek, egoera hortaz baliatuz direla, zuzen ere horrelako mezuak zabaltzeko. Datuei begira jarrita, informazioa jasotzeko, zientziaren inguruko informazioa jasotzeko, zientzia eta teknologiari buruzkoa, 47%, inkesta erantzun duten 47% esaten dut telebista dela, beraiek informazio hori jasotzeko erabiltzen duten kanala, baina sare sozialak, YouTube, TikTok eta antzekoak, gazteen artean batez ere, ia 35-40% bueltan dabiltza. Eta hor ere, egon litekekakoetako bat, ez da, izortze, aipatu dugun mezu horiek zabaltzeko, eta honekin ez dugu esan nahi, sare sozialetan dagoen guztia, negatiboa eta desinformazioa denik, ez da gutxi horik ere, baina hor bilatu dute kanal egokia kaso, desinformazioa zabaldu ahal izateko, eta batez ere jende gaztearengan. Hori da lehen aipatzen nuena, ez? Azkenean informazioa eta desinformazioa oso eskuragarri daukagula. Azken finean, YouTubeko kanal bat edonork ireki dezake. Eta hitz egin dezake nahi duenari buruz. Ze azken finean hor ez dago kontrolik, ez? Eta, gazteak, baita ere hain gazteak ez direnak, joera daukate oso modu errezean eskuragarri dagoen informazio hori ikusteko, entzuteko eta ez? Eta hor arazo daukagu. Zuk esaten dezun bezala, horrek ez du esan nahi, ez daudenik YouTubeko kanalak zeinetan, zientzialariak, adituak eta, divulgazioa egiten duten, eta hori oso ondo dago, ez? Baina, nik uste dut, gai izan behar garela, eta da zerbait zaila, ikusteko zeintzu diren iturri fidegarriak eta zeintzu diren iturri ez fidegarriak, ez? Eta hori zaila izaten da, azkenean nolabaiteko formazioa ez baldin badaukazu. Hor gauza guztietan bezala, ez da mendien berdina gertatzen da, belartxarra eta sasia gehiago ugaritzen da, gauza ona, baino zentzu horretan, izortze ez dakit zuek zientzia komunitatetik, esaten duguna ez, guk atal hau baliatzen dugu horretarako, divulgaziorako, guri berez zailak egiten zaizkigun gaiak, modu errazean ulertu ahal izateko, zentzu horretan, zientzia komunitatea pentsatzen dut, kezka puntuarekin ikusiko duela, ez da? Kasik zuk esan duzuna, edonork kanal bat sortu dezakela nahi duena esateko, eta horrek kaltea eragin dezake. Argi eta garbi, ez? Eta nik uste dut komunitate zientifikoaren aldetik esfortzu bat egiten ari garela, ez? Nik onartu behar dut, nik pandemia baino lehen oso divulgazio gutxi egiten duen. Noizean behin artikuloren bat idatzi, baina ez nuen divulgaziorik egiten, baina pandemian garaian ikusita zenolako desinformazioa zabaltzen ari izan, nik uste dut ere gure ardura bat dela horreri aurre egitea, ez? Eta azken finean ere esan beharra dago, gure ikerketa diru publikoarekin finantziatuta dago. Orduan nolabait hori ere gizarteari bueltatu behar diogu. Eta nola bueltatzen diogu, ez bakarrik gure ikerketaren emaitzetatik lortu daitezkeen farmakoa, baliabidea, tratamenduak sortzen, ez? Baita ere, pertsona horiek nolabait formatuz, ez? Eta zientzia divulgazioa eginez, hain zuzen ere desinformazio horreri aurre egiteko. Eta nik uste dut alde horretatik pandemiatik onera, ikertzaile askok autu hori hartu dugula. Eta eskertzen dizu, egiten duzuen lana, gero ikusten duzu, eta beste aldean edo norre kamera baten aurrean jarri, edo zer gauz esan, eta kasik ere oi hartzun gehiago izan dezake. Tristea da, baina badiru datuen arabera, errealitatea ere, tristea bezain gordina dela zentzu horretan ere. Izortze, aurrera egingo dugu, eta aurtengo ikasturterako proposatu diguzun azken gaiaren inguruan hitz eginez amaituko dugu. Minbizi batzuk detektatu daitezke, odolean, minbizia bera agertu baino, urte batzuk lehenago. Hori da titularra, eta berez titularra dator, Cancer Discovery deitzen deneko aldizkari batean publikatutako ikerketa batetik. Orduan oso interesgarria da, ze ikertzaile hauek egin dutena izan da, Estatu Batuetako Osasun Instituto Nazionalek beste ikerketa batzuetarako jasotak zituzten plasma laginak erabili dituzte, eta plasma lagin horietan zelulatik kanpo dagon
DNA molekulen sekuentziazioa burutu dute. Ez? Batzutan gertatzen da, gure organoetatik, gure beste honetatik, zelula batzuk askatzen direla, plasmara, zelula horiek apurtzen dira, eta plasma horretan, zelula horietatik eratorritako DNA dagoela. Bai? Orduan, hori gertatzen da zelula osasuntzuekin, baina minbizi zelulekin ere gerta daiteke. Bai? Orduan, DNA hori analizatu dute, sekuentziatu dute, eta ikusi dutena izan da, berez, minbizia garatu baino 4 hilabete lehenago hartutako laginetan, bai, minbiziarekin asoziatutako mutazioak detektatu aldituztela. Bai? Horrek zer esan nahi du? Zelula batean mutazio bat eduki duzula, printzipioz, minbizia garatzea eragingo dizuna, bai? Baina minbizi hori garatu aurretik eta detektatua izan aurretik, jada zure odolaren plasma mutazio hori detektatu daitekela. Bai? Hori 4 hilabete lehenago, baina pertsona horietako batzuetatik lortu zituzten erlaginak minbizia detektatu eta 3,5 urte lehenagokoak. Eta kasu batzuetan, ez da portzentai oso altuan, 23an, ikusi zuten 3,5 urte lehenago ere, bai, plasman dagoen DNA horretan, minbiziari asoziatutako mutazioak detektatu ditzazketela. Orduan, nahiko interesgarria. Bai, ez da, detekzio goiztiar horretan lagundu dezaken zerbait dela dirudi, eta zerbait garrantzitsua, ez gara ari zuzuk esaten duzuna, 2 asteetako kontuaz, baizik eta denbora tarte handia eta minbiziaren kasuan garrantzitsua ere izan daitekena. Bai, egia da, eta limitazioa ditu, ez esan bezala, hor 26 pertsona aztertu zituzten, gero minbizia garatu zituztenak, eta horietako 6etan, aurkitu zituzten mutazioak 3,5 urte lehenago, eta horietako 8 4 hilabete lehenago, orduan portzentaiak ez dira superaltuak, 90%koa baino gutxiagokoak, baina, haizu bada zerbait, ez? Eta horrek lagundu dezaken zuzen ere, hori, dakigu ze garrantzitsua den minbiziaren detekzio goiztiarra egitea gero pronostikorako, ez? Horrek lagundu dezaken minbizioien pronostikoa hobetzen, tratamenduak hobetzen, eta orduan, emaitzak interesgarriak. Bai, zalantzarik gabe, eta horrela amaitzeak ere, beste hau bat, lehen esan dugu, jendea zientziaren ganez daukala, ez dakit, konfiantzarik edo desinformazioak eragindako zurrunbilo horretan sartuta da bilela jendea, baina azken gai honekin, azken informazio honek, esaten duena, minbiziaren detekzio goiztiarrean lagundu dezaken beste bide bat ere zabalduta dagoela, eta horrela amaitzeak ere, izortze, esan duguna, beste hau zapore bat uzten du, eta udari da oporrei aurre egiteko, beste gogo batekin geratzen gara. Izortze Santin, eskerrik asko, aurtengo ikasturtean ere gure irakasle partikularra izateagatik, zerbait ikasi dugu, zalantza izpirik gabe esaten diguztigu, baiet, zerbait ikasi dugula, uda ona igaro, oporrak egin, orain azken esprin horrean. Atxeden hartu eta oporrak egin, eta iraila buelta horretan edo izango dugu berriz ere elkarren berri, urrengo urtekoak hitz egiteko. Ondo, ongi pasa oporretan eta zaindu. Berdin, eskerrik asko. Agur. Eta guk aurrera egingo dugu, lehen aipatu dizuegun bezala, ostiral honetan botako dugu Habana podcastaren azkeneko atala. Ezagutzen ez duenarentzat sortu dugu kafe novelak izeneko sekzio berri bat, esan dezakegu, eta kafe novelen aterkipean Habana 1937 izeneko podcast bat, izan ere 1937ko maiatzean, ia 4.000 haur bidalik zituzten ontzi batean, itsasontzi batean, Santurtzitik erresuma batura. Eta antxe joan ziren, eta zergatik oporretan, oporretan ez, gerratik iesi, bereziki lehergailuetatik iesi, baina goseaz ies egiteko baita ere, gosea zegoelako hemen Euskal Herrian, eta orduan, hainbat gurasok, sekulako erabaki gogorra hartu behar izan zuten, eta dela, bere aurrei agurresan, eta bidaltzea itsasontzi batean Ingalaterrara, jakin gabe, ea itsasontzia ondo iritsiko zen,
ea han nola hartuko zituzten, ea noiz ikusiko zituzten berriro, eta horren inguruko podcast bat sortu dugu, 2 atale eskaini ditugu. Jada ostiralean 3. baina zuen memoria freskatzeko eta 3. atal hori berriro gogoz hartzeko, Habanaren 2. atala eskainiko dizuegu orain. Esan bezala, hau da, Kafe Nobelak, Habana 1937. Ea zer iruditzen zaizuen. Kafe Nobelak, Habana 1937. Gernika, Euskaldunen herririk zaharrena eta bere kultur tradizioaren erdigunea erabat suntsitu zuten atzo arratsaldean aireko bombardaketek. Fronteko lerroetatik urrun zegoen herri babesgabe horren bombardaketak 3 ordu eta 4 orden iraun zuen zehazki. Gernikako bombardaketak ez du aurrekaririk historia militarrean, erasoaren moduagatik, eragin zuen suntsipen eskalagatik eta jo zuen helburuagatik. Gernika etzen helburu militarra, herriaren ondoan zegoen armamentu fabrika ere ez zuten bombardatu, ez da urruntxiago zeuden 2 kuartel ere. Gernika fronteko lerroetatik oso urrun zegoen. Bombardaketaren helburua, itxuraz, biztanleria zibila desmobilizatzea eta Euskal Herriaren sehaska suntsitzea zen. Gertara guztiek ideia hori berresten dute, baserritarrek merkatu beteko egun tradizionala ospatzen zuten egun beretik hasita. Euskaldunen hiri sakratuaren bombardaketak hemen eragin duen erreakzioa ikaragarria izan da. Etsaiak leku asko konkistatu ditu eta geroago atzera egin behar izan du. Ziur egon naiteke hemen ere gauza bera gertatuko dela, gaurko haserrea gure erantzuna bizkortzeko pizgarre izan dadila. George Steele, The Times. Atlantiko azbestaldere irakurriko dute. Bai, honek asko lagunduko digu. Tamalgarria da, baina honek nire gobernuaren begirada aldatuko du. Azolko dukesak izen batzuk pasadizkit. Tukeko Walter Citrine, Euskal Enbaixadorea, Atli, George, Canterburyko eta Yorkeko hartzapezpikuak. Baina uste dut Wilfrid Roberts izango dela gakoa. Nor da Wilfrid Roberts? Parlamentuko kidea, Alderdi Laboristakoa. Espainiako parlamentaria deitzen diote. Duela hilabete batzuk beste 6 parlamentarirekin Espainia bisitatu zuen. Bera da National Joint Committee for Spanish Relief elkarteko idazkaria. Hortxe duzu telegrafoa. Zure gobernuaren beharra dugu. Bombek ez bagaituzte hiltzen, goseak egingo du. Ikusi duzu hemengo egoera. Agirre lehendakaria alai agertzen saiatzen da eta beti dabil bere epopeia kontatzen. Baina hemen ere janaria reakzionatu behar dugu. Esne kondentsatuaren pote estra bat jaten duen bakarra kazetari ingeles hori da. Esan nahi duzuna, baina kazetari horri esker, Home Officeek laguntza eskainiko digu behingoz. Robertsekin harremanetan jartzen saiatuko naiz. Esango dizut berri badugu. Take care. Mila 1937ko aprilaren 30ean Wilfrid Robertsi zuzendua. Flash Walk, Hampstead, Londres. 7:04 gutxi. Hemengo egora ikusita Eusko Jaurlaritzak Londresi eskatzen dio baporezko barku bat bidali dezan. 4.000 haur eta hauek zainduko dituzten hainbat helduentzako lekua izango duena. Stop. Honek denbora emango dizu etxeak eta babeslekuak prestatzeko. Stop. Gustatuko litzaidake jakitea Ingalaterrak horrelako laguntza emango dien haur txikiak dituzten amei. Stop. Berehalako arriskua. Stop. Ebakuazio komitea burubelarri dabil lanean. Etxea topatzea zaila bada, aurrak barkuan gera daitezke aterpeak topatu arte. Baina manin, hemendik atera behar ditu. Robertsek ez dit oraindik erantzun, baina lortuko dugu. 1937ko maiatzaren 2an, arratsaldeko 8:10 gutxi. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. Flash Walk, Hampstead, Londres. Antolatu gara 2000 ume Frantziara bidaltzeko. Stop. Estutasuna sumatzen dugu hemen. Stop. 3. telegrama da hau mesedez. Euskal Gobernua lankidetzarako prest dago. Stop. Ama gazteak bidaltzea ere gustatuko litzaiguke. Stop. Gernikak beldurra sartu die zurretaraino. Stop. Milaka haur eta emakume salba ditzakegu. Stop. Azkar bidali informazioa. Stop.
1937ko maiatzak 2 arratsaldeko 8:30. Lea Manini zuzendutako telegrama. Albiste honak, 7.000 pound lortu ditugu, stop. Etxeak prestatzen ari gara, stop. Baina Euskal Ordezkarien informazioa falta zaigu, stop. Pablo Azkarate jauna, Espainiako enbaixadorea, Parisen dago, stop. 1937ko maiatzaren 3. Arratsaldeko 6:30. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. House of Commons, Londres. Hau zirrara, stop. Jarraibideak ostiral goizean jaso ziren, aldeko erantzuna jaso dugu. Stop. Aurreratuko zeniguke zenbat aur joango lirateken hoteletara eta zenbat familietara? Stop. 1937ko maiatzaren 3. Manin Andereari gutuna, lehendakaritza Bilbo. Eusko Jaurlaritzak gaur gauean telegrafia bidaliko du bihar goizean 1500 heldu garraiatzeko gaitasuna duen itsasontzi bat pleitatzeko proposamenaren berri emateko. Baina ezin dizut esan zenbat umentzako oraingoz. Eusko Jaurlaritzaren prestaketak aurrera doaz, baina gobernu britainiarraren erabakiaren zain gaude. 1937ko maiatzaren 4. Arratsaldeko 5:30. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. House of Commons, Londres. Albiste zoragarria. Stop. Bordelerako lehen ebakuazioa bihar egingo da. Stop. Prestatzen ari gara 4.000 ume bidaltzeko Ingalaterrara. Stop. Esango zenidake janari eta medikamentuz betetako hurrengo barkua noiz iritsiko den? Stop. 1937ko maiatzak 5. Lea Manini zuzendutako telegrama. Euskal Ordezkaritzak zailtasunak ditu itsasontziak topatzeko hemen. 2 proposamen iritsi zaizkigu. Egunean 700 libraren truke, bakoitzak 1.500 pertsona eramateko gai direnak. Jaurlaritzara idatzi dugu argibide gehiago eskatzeko. Joint komitea prestatzen ari da hegoaldeko kostaldean kanpalekuak antolatzeko. Euskal Frantsesek Habana barkuak Ingalaterrara bidaia egitea proposatzen dute. Mesedez, galdetu Eusko Jaurlaritzari. Badago barku bat Habana deitzen omen da. Hori proposatzen dute. Bai, ospitale bezala erabiltzen genuen, eta hainbat bidaia egin ditu Frantziara azken hilabeteetan. Baina ez ditu sekula hainbeste pertsona garraiatu. Handia da, baina ez 4.000 pertsonentzat. Moldatuko gara. Gure aukera onena da. Aurrera. 1937ko maiatzaren 6. Arratsaleko 5:30. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. House of Commons, Londres. Frantziara egingo duen bidaiaren ostean, Habana erabiltzeko aukera dagoela uste dugu. Ingalaterrara joateko eskaera egin duten aurrei azterketa medikuak egiten hasi gara. Kazetari amerikarrak hango prentxan publizitate handia egiten ari dira. Gure funtserako dirua biltzeko itxaropenarekin. Datarik gabea. Manning Andereari gutuna, lehendakaritza Bilbo. Batzorde berria eratu dugu Ingalaterran, TUC, Westminsterreko hartzapezpikua, Save the Children Fund, Quakers eta batzorde misto nazionala barne. 16.000 libera eskuratu ditugu orain arte. Euskaldunek gaur goizean jakinarazi didate, 1.500 heldu ontziratzeko asmoa dutela. Ez dut uste akordio hori abiadura egokiarekin egingo dugunik. Euskaldunek oraindik diote Bilboko gobernuak ez duela horretarako aginpide osorik ematen. Gutxi gora bera, 4.000 liberako kostua izango du honek. Gobernu britainiarari eskatu diot onespena eta laguntza, baina ez dut erantzunik jaso. Hala ere, hemendik 2 mediku eta 2 erizain bidali ditugu gaur Bilbora. 1937ko maiatzaren 11. Gaueko 8:11. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. Flashwalk, Hampstead, Londres. Goizeko 6:30 11 siren abisu entzun ditugu. Ezinezkoa da kaos honetan inor topatzerik. Baina Elis eta lagunak gaur iritsi dira. Zeinen pozgarria beraien laguntza. Sarekada etengabea jasan ditugu. Horrela ez dago lan egiterik, baina hitzartuta dago. Igandean, 4.000 haur Habanan itsasoratuko dira. Esaidazu posible dela. Ama hauen guztien bihotzak apurtuko ditugu bestela. 1937ko maiatzak 11.
ordurik ez. Lea Manini zuzendutako telegrama. 2000 aurrentzako etxeak prest, stop. Gobernua zailtasunak jartzen ari da, stop. Eliza Katolikoak dio 1200 aurra hartzeko prest dagoela, stop. 1937ko maiatzaren 14. Mani Andereari gutuna, lehendakaritza, Bilbo. Barne ministerioa zalantzati dago. Oso zaila da gaur egun 2000 umetik gora baimentzea. Abanak, 4000 eraman baditzake, bidali Abana Bordelera lehenik, eta Bordeletik 2000 ume bidali Southamptonera. 2000-rentzako baimena espero dut. Home officeak nahi du emakume heldu bat bidaltzea 20 umeko, irakasleen proportzio egokia mantentzeko. Nahiago aurrak 6 eta 12 urte bitartekoak badira. Kontatu prentsari, Bilbon ebakuazio premia handia dagoela. Azken telegrama jaso berri dut. Bide batez, bidali telegramak esanez politikari ospetsuenak direla hau atzeratzen ari direnak, ez gu. Kanpo arazoetako ministerioak jakinarazi duenez, Habana oraindik ez da itzuli Bilbora azken bidaiatik. Esan ea Habana Bilbon dagoen. 1937ko maiatzaren 14. Arratsaldeko 6. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. Flashwalk, Hampstead, Londres. Oraindik zalantzekin, duela astebete aukeratu genituen 4000 ume, eta 10.000 aukeratu genitzake. Elis eta kideak burubelarri ari dira lanean aurrei azterketa medikuak egiten. Naiz eta aire erasoengatik etengabe moztu behar dituzten. Goizeko 8:00 gauerdira arte lana egitea erabaki dute. Dena prest daukagu hemen. Ez altzarete larritasunaz jabetzen. Ebakuazioa agindu zaie 4000 aurrei. Larrialdi egoeran gaude. Atxilotutako pilotu alemaniar batek dio Bilbo berriro bombardatzear daudela. Zer gehiago behar duzu baimena lortu alizateko? Hau sarraski bata. Premiazkoa da astelenean umeak ebakuatzea. Prestaketa lanak amaitu ditugu eta Habana prest dago. Baina kanpo arazoetako ministerioak ez badu berehala baimenik ematen itsasontzia desbideratuko dute. Mesedez, lehergaia jaurtitzen dizkigute gau eta egun. Mila 1937ko maiatzaren 15. Manin Andereari gutuna, lehendakaritza Bilbo. Duela 5 minutu mezu ofiziala jaso dut. 2000 ume eta ez gehiago. Baina alferrik da zurekin eztabaidatzea, gainditu behar izan ditugun zailtasun izugarriak azaltzeko. Herri honetako iritzi publikoaren presioa beharrezko izan da oposizio ofiziala gainditzeko. Oraindik zalantzan dago, Habana ontziak 4000 aurre eramateko gaitasunik izango duen ala ez. Datorren astean, umeak etortzen ezpadira, hemen giro itxusia sortuko da. Ulertuko du zure egoera, baina mesedez, saia zaitez gurea ulertzen. Hau da esan didaten azkena, 900 mutiko, 1100 eskato, 6 urtetik gorakoak eta 12 urtetik behekoak. Gainera, 100 irakasle eta laguntzaile eta 15 apaiz. Haur bakoitzak identifikazio disko bat izan behar du, eta haur bakoitzeko honako xehetasun hauek: izena-bizenak, sexua, jaioteguna, gurasoen izena-bizenak, urrengo aideen izenak eta azken helbidea Bilbon. 1937ko maiatzaren 15. Arratsaleko ordu bata. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. Flashwalk, Hampstead, Londres. Hemen egongo bazina ikusiko zenuke proposatzen duzuna ezinezkoa dela. Nola aukeratu umeen artean Ingalaterrara joango direla esan ostean. Esan zenidan aurreko telegrama batean, Eliza Katolikoak 1200 ume hartzitzakeela. Southamptonen 2000 aurrentzako lekua baldin badaukazu konponduko ginateke. Elisek positiboki baloratu du aurren osasuna. Nutrizio arazoa dituzte baina orokorrean osasuntsu daude. Habanak portuan zain jarraitzen du. Hemen Habana ontziko kapitaina. Ezin dugu itsasontzia portuan geldirik eduki. Frantziara bidaiatzeko agindua jaso dut. Ez naiz Bilbora itzuliko datorren asteazkenera arte.
1937ko maiatzaren 16an. Wilfred Robertsi zuzendutako telegrama. Southamptoneko Dolphin Hotela. Gobernuak Habana mugitzera derrigortu du kapitaina. Horrek denbora emango digu diru gehiago lortzeko, eta behingoz Home Officeak argi izan dezala hau bideragarria dela. Elisek gaur egingo du egan Londonera, azalpen guztiak ematera. Mesedez, lagundu ahal duzu neurrian. Premiazkoa da, mesedez. Ezin dut egoera hitzez azaldu, benetan larria da. 4.000 haur hauek salbatu egin behar ditugu. 1937ko maiatzak 18. Arratsaleko 7. Londondik lehendakaritzara bidalitako telegrama. 4.000 haur hartzeko baimena jaso berri dugu. 5 eta 15 urte bitarteko adintartekoak, baina bereziki neskato nerabei eman behar zaie lehentasuna. Dena prest dugu Southamptonen. Abixatu Habana abiatzen denean. Manning, lortu dugu. Lortu dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Udan bete-betean sartuta gauden honetan, lan zama handiena urte sasoi honetan izaten duten lanbideak karri nahi genituen bigarren kafera. Aukera ezberdinak jarri genituen mai gainean, eta udarekin zerikusia duen arren azken urteetan, beste urtei garai batzuetan, eta festetako giro horretatik kanpo ere, bere jarduna zabaldu duen sektore bati buruz hitz egin nahi dugu. Bai, parrandatik etxeratu aurretik zerbait jateak ajea txikiagoa izaten laguntzen duela entzun izan dugu sarritan, eta horretan bide lagun izan ohi ditugu gure herrietako festetan ikusten ditugun food truckak. Baina funtzio horretaz haratago, bestelako giro eta ekitaldietan ere topatu dute leku azken urteetan, eta sektorearen errealitatea ezagutzeko gonbidatu dugu bigarren kafera, Iraitz Altuna, Eharra food truckaren arduraduna. Egunon eta ongi etorri, Iraitz? Egunon. Zer moduz gara? Bueno, gaur pixia nekatuta, rekuperatzeko eta pixia rekuperatuz. Zuek gauez egiten duzu askota lan, arratsalde partean hasita behintzat zabalik ordu, lana egun osoan egingo duzu, baina berandu eratu, gaur goiz jekiarazi zaitugu, eskertzen dizu, etorri izana, Ba, lasai, oituta gaude. Gaur jai nola daudeun, aprobetxatu eta haure interesgarria iruditzen zait, entrevista eta gustora egingo dut. Bueno, laster sartuko gara, Iraitz, food trucken zuen jardunaren inguruko galderekin, baina hemen, gonbidatu guztiei, mendik saio honetatik pasatzen diren gonbidatu guztiei, saioaren hasieran 2 galdera egiten dizkiegu, eta horiek esplikatuko dizu nola den kontua, Goiurik egingo dizkizu. Bai, nik 2 galdera egingo ditut, eta zuk aukeratu bietako zein erantzungo duzun. Ez da beharrezkoa biak erantzutea. Orduan, 2 galdera konakoak dira. Lehenengoa, nola gustatuko litzaizuke izatea zure funerala? Lehenengoa, eta bigarrena, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat eta esango balizu. Iraitz, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulan kontatuko dut, zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa izan daiteke, 5 urte itunekoa, edo 10 eta 14 urte bitarteko garaiaiek, edo 18 urterekin ez dakiz egin nunekoa, edo guaingo etapa, edo zein. Baina etapa zehatz bat izan behar du. Galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken, pelikula baten ikusteko. Beraz, funerala eta pelikula, eta zuk aukeratu bietako zein erantzun. Bueno, ne funerala, nik uste funerala erantzungo entela, izango litzake ospatzea, nire
Osea, ni falta naizen garaiko ze hori ere ospatzea. Ez dut esango hamburguesakin, baina bai, nola esplikatu ez dakit, baina festa ere ez, baina bai ospatzeko egun bat izango aliz bezala, ni falta naizela edo hemendik gehioz gela etorriko, beste goian beste eginkizun batzuk goiteula edo olako gogoan izatea. Ederki, goiuri beste erantzun bat zagurako, bat gehiago, demoraldi aste honetan amaituko dugu, akaso guztiek apuntatuta jarriko ditugu zerrenda batean, eta joango gara horren pilaketa ere egiten. Bueno, Iraitz, esan dugu, uda izaten dela zuen sektorean lan karga gehien izaten urte bolara, gero esan dugu, aldatzen ere dela hori, baina oraindik ere udan egiten duzu lanik gehiena urtean zehar. Bai, udaran hasten geha, gelditu gabe, aratonea, baina, bueno, saiatzen geha egiten, bai, negualdea ere bai, sueltotan, bai, hidrokodromoetan, deitzen diguten zeak txikietara ere joaten geha gustora, bai, motokonzentrazioetara, skateparkera, ibarrera, ez dakit, Kungea Zagrautzeko rokodromoa, Alegiko rokodromoa, la antigua seta esaten dana Gaintxurrizketan dagoena, hori da motoko klub bat orain, ara deitzen digute ere bai, joaten geha. Gau txikiak egiten ditugu, eta bestela, Bilagonako plazan. Hortxe goten geha. Azte burutan, hane goten geha bai. Ederki, gero hitz egingo dugu pixka bat, aipatu dituzun leku ezberdin horietara, nola zabaldu dene kontua. Baina gauzak honena hasieratik kontatzen haste izaten da, nondik etorri zitzaizun edo bururatu zitzaizun food truck bat prestatu eta horrekin lanean hasteko ideia, Iraitz, konta iguzu, hasiera nondik nola izan zen? Hasi nintzen, nik eta Arantxak, behiok pentsatutako gauz bazan, porque egiten ginen sektore diferentetan, bai Arantxa dedikatzen zen administrazioara, eta ni beti enpresan haitu naiz lanean. Baina ordu estra sartu, bakizue, bai, bizi egalizituta dela, dirua behar zan, etxea erosita, berak aran nire parejak ere etxea erosita, bi etxe, dana ezin mantendu, orduan hasi nintzen beste furgoneta bati laguntzen eta dirua irabazteko. Eta ikusi nuen, aurrera ateratzea bat zegoela, norberak egin da. Bai asko mejoratuz, han ikusi nituen gora bera asko, baik mejoratu eta hobeto eitea bazeola. Hoxe, izan zen nire hasiera eta hortikean guk montatu ginen, orain dela 6 urte, eta hortxe goaz, ondo goaz. Bide erreza ez da, baina ondo goaz. Duela 6 urte esan duzu, orduan ja, une horretan esan genezake, zuen ordura arteko beste lanak utzita orduan erabat horretara jarri zinetela, edo uztartu zen dituzten zuen orduko lanak eta zuen beste proiektua ere? Ez. Honekin hasi ginen, eharra foltrakekin hasi ginen, buru belarri, eta beste guztia utzi, eta hortxe hasi ginen, pandemia ailatu arte. Gero, etxun daiz bai pandemian Bilagonako plazan egote ginen, baina astean zehar, bai gastu eri afrontatzeko, etxun nintzen garbiketak egiten, eta, atera genuen. Eskerrak hori pasazan, beste etapa batean gaude, eta bulu beharri, montara bakarrik. Esan duzu, beste furgoneta batean, laguntzen aritu zinela, zuena montatzea pentsatu duzue, noski, food truck bat behar da, eta food truckak ez dakite, ez dira ikusten errepideko auto normalak adina, bilaketa pentsatzen dut behin barruan mundu horretan zaudela, ezagutu ere ingo duzula, non bilatu, alako badauka, nola izan zen food trucka bilatzearen prozesua? Zaie. Beste aukera bat zeuden, bai hemendik kanpora, nik suerte zeugin nun Pontevedran, bilatu nun, osea, kostatu zitzaian bilatzea, porque beste bat nauka Madrilen, baina arek etzun prezioa jetxi nahi, asko kostatzen dira, eta junditzen Pontevedra daño. Eta Pontevedratik, han negoziatu, tantxe hartu, egun berdinean. Hoi bai, txisko indako furgoneta bat zeon, txisko inda esan nahi txisko inda, da orduan ekarri, hemendikan joan ginean kazedresea,
nire lagun baten bitartez, txapista batena, eta egon nintzen, 2 hilabetez, han barrutik eta dana, neuk eta nire Andreak, dana reformatuz, eta beraiek egin zutena da, saneamentua. Nik beste guztia gu montatu ginen, gero bai inspekziorako eta dana legalizatu bertzala, eta ia zegoen furgoneta bat berez montatua, baina zan berez txokolateria bat. Eta hori egin bertzan, dana legalizatu, bai argia, bai butanoko gasan instalazioak, bai zeatik pasatzeko, fabrikatik pasatzeko. Eta baita, sanidadeko paperak eta konsegitzeko. Ze hori esatera ninduan, hemen ibilgailu bat, normalen errepidean ikusten ditugun ibilgailu horiek, ITV delakoa pasatzen dute, teknikoki ibiltzeko moduan baldin badaude, ibili daitezke, baina horrelako food truck bate pentsatzen dut bestelako baimenak, homologazioak, saltxasko izango direla. Bai, ni daukatena suertea da, bere garaian nire furgonetako 33 urte dauzka, Espainia edo hemen inguruko bakarra da, ez dago besterik, da uniko izango aliz bezala. Eta daukan homologazioa da espeziala, porque da sukalde mugiko roietako bat, eta daukan numerazio bat. Orduan numerazio hortan sartzen dian gauzak, barruan daude. Ez daukat, zerbait berria egin nahi baldin bat ere egitea badaukat, porque dago numerazio horren barruan sartua. Daude estruktura guztiak, danak sartuta daude. Beraz, furgoneta Pontevedratik ekarri, Cáceresen prestatu, eta gogoan duzu, lehenengo zuen furgonetarekin egintzen duten lehen laneguna? Bai. Txoin, laneguna baino lehenago izena. Izena, hori da, ondo. Furgoneta erosi behar da, furgoneta dekoratzeko izena jarri behartzaio. Bai, horre ere badaukagu gure dilema edo eztabaida txiki bat izan ginen, baina izan zen garaia nik nahi nuen izena jarri da zeatik ez. Aukera bat zeatik ez. Baina momentu horretan ere zeoen ez da ez. Eta, esan nuen, nik zeatik ez jartzen baldin badek, izango da, kontrarioa bezala, zeatik ez da ez. Eta lagun batekin diskutitzen, Andreakin diskutitzen, nik zeatik ez, zakiz eta lagun batek esan ziren, oi, eharraek? Eta, eharra, horrekin, eharrakin gehatu ginen, eharra food truck, euskaraz food truck esaten da bezala, berez full truck izango litzake, baina gu food truck dituko dio, food truck esaten dio. Eta hortikan, etorri izan dana aurrera, aurreneko eguna gaina ezin dut aztu, porque izan zen Lizarran. Lizarran egiten dute 5 de enero, zean, errege bezperan, egiten dute kotilloiak eta danak, ez da 31 bezala izaten, eta izaten da festa handia, eta izan ginen aukera, aurreneko beldurrakin, ez da, nola jungo dan, gasa, hau, bestea, gauza probatuta nauzkan, baina ez naukan probatuta, furgoneta guztia, nola jungo zan. Aurreneko xirri horiek, ez da, barruako tripako, nola ingo deun, hau ingo deun, ez dugu ingo, aliatuko geha, zenbat hamburgues eman baiteu, zenbat ogitarteko, zenbat xolomu, zenbat denetik eman nun. Atope. Erdiak saldu detorre ginen, da gustora. Esan ez, bueno, ondo indeu. Zentzu horretan, pentsatzen dut iraitz hori ere esperientziarekin gauza guztietan bezala ikaste joango zarela ez, badakizu, alako lekutara joan behar dugu, horri izan gara aurretik eta gutxi gara behar alako salmentak, ze konta iguzu, food truck batean, barruan, eramaten den genero hori hotzean mantendu daiteke, ez dakit izoztuta mantendu daiteke, nola funtzionatzen du barrutik food truck batek? Berez berez furgoneta batek egon behar du preparatuta, bai hozgailuak eta kongeladorea, bai, patatak kongelatuta egon behar dute, eta negozio bat bezala. Haben, 16 gradu zederazpitik, minimo, eta bestea, 5 gradutik behera, frigorifikokoa. Osea, hori da, prudenzial. Guk, bateritan inbertituta daukagu, bateriak ezin baldin badu generadorea daukagu, herri askotan ez dute generadorea uzten, orduan beste bateri batzuk eman behar dituzu, ez daukagu plakarik, porque lagun batekin izketan eta hemen gibiltzen geran inguruan plakak ere ez luke egingo,
Gero, nola, grasa asko ibiltzen dugun, hamburguesak grasa asko nola dukean, egiten da dana estali bezala. Orduan plaka horiek geldituko liatzake, tapatuta bezala, ez lukete bere funtzioa egingo. Orduan beti pentsatzen dugu, plakan beharren, bateria jarri, bi ez badia 3 eta ez badia 4. Eta, inbertsioa da hori. Beti gehiago behar dezula. Berez plaka gabe ere mantentzen ditugu minimo 16-14 ordu aguantatzen ditugu bateriak, eta generalmente egunero etxera etortzen gea. Bestela eskatzen dugu punto de luz, eta horri entxufatuta egoten gea. Asko kostatzen da, baina beharrezkoa da. Bueno, demagun beraz, furgoneta badaukagu, esan dugu, lehen lan egun egintzen dutela, dena prest, eta hasi zineten, batetik bestera joaten, food truck bat, herri batean, leku batean jartzeko, esan diguzu, baimenak behar direla, beraz pentsatzen dut, zuek leku batera joan alizateko, prozesu hasten dela, toki horretako udaletxe edo dana delako erakundearekin, dena bizi, baimena lortu behar da. Papeleo kontua izaten da hori. Bai, eta oso zaie. Gaurko gunean geroz eta estuago beharko luke. Beharko luke, baimenak emateko herri askoetan zozketa egiten da. Orduan zozketa horretan sartzeko baldintza batzuk bete behar dira. Baina udaletxe askok, lan askokin daudelako, edo ez, edo bai, edo bakoitzak berak jakin behar duzela egin behar duen, nik dakiten bezala, eta zuen dakizuen bezala zuen lanean, nik nerean, eta besteak bestean. Ez dute dana ondo begiratzen, eta hor datozti arazoak. Sartzen dira jende asko, dokumentazio bai faltsuekin, dokumentazioa ez direnak ailatzen, furgoneta batzuk ere, zuk esan duzun bezala, ITV igual pasagabe, baina presentatzen dute lehengo urtekoa, edo autonomotako papera, hori egia pixka eta mugitzen dugun, zeatik, azkenean jaten ematen ari gea. Eta jendeari ematen diegu. Orduan, jendeakin nahi ditzai gustatzen jolasen ibiltzea. Porque gaur lanean egon naiz, eta bihar jaten igual nago. Edo nire ezagunen bat, edo nire lagunen bat, edo zu. Hori da, niretzat importantzia handiena horri ematen diot. Baita udaletxeari ere eskatzen diogu, lehen esan dizututen bezala. Bateriak ez dugu emango, genera hori ez dugu nahi, esaten dizue. Ipini un punto de luz, argia jarri, ordainduko dugu. Eta lana gustora egingo dugu, zerbitzu emango dugu, dana gustora egingo dugu, aldan hobetona. Eta besterik gabe, lana egitea. Lana ondo egitea, errespetukin lana egitea, eta zerbitzu bat ematea. Beraz, alor horretan ere, esaten duzuna ez, askotan, frustrazio puntu ere izango duzu ez, akaso leku batean egon nahi eta ez duzu lortuko egoterik. Bai. Mira, aurten bertan, aurreneko 4-5 hilabetetan, ez dugu lan aukerarik izan. Aukerak izan ditugu, Idiazabalen, Lezo, Orduña, toki asko, Tolosak inauteriak, ez zaigu tokatu. Danak ez dute gaizki egin, udaletxe guztiak ere bere lana egiten dute, batzu libreago hartzen dute, beste toki askotan deitzen digute gu nahi du gaituztela, eta gero frustrazioa ailatzen da, kalean ikusten zaituen jendeak ezagutzen zaitu. Ostra, iraitz, eharra fultrakekua. Aurten etzea etorri lezora. Eske etzaigu tokatu. Eske guk zu nahi da, zuek etortzen nahi dugu. Ja, baina eske nik ezin dut. Nahi etzai tokatu. Jungo gehu udaletxera eta keja bajarriko dugu. Nik ezin dut egin hori. Zuek egiteko gauza da, edo gazte asko, elkarte asko, esan ez zurekin ondo ematen gea, ondo tratatzen gaituzu, kalidadea ematen duzu, eta nire gustora duten naiz, da niri, guain egon geha San Pedroko jaietan ere, eta da etxean egitea bezala lana. Da, errespetu, herri txikia da, baina errespetuarekin, danak hilaran, ez bat bestean gainean, arratsaldeko 7:00 hasi, goizeko 7:00 arte, ordu asko dira, gero konprak egin behar dituzu, dana, da baino jendeak ulertzen zaitu.
ez dakit nola esplikatu, da sensazio bat, ondo egindako lan bat, gustatzen zaizun tokia, eta ezin dezula joan. Ezin dezula joan, sorteo bat egon dadalako, eta ez zaizu tokatu. Behin nolabait ere esi administratibo hori pasara, demagun, San Pedroko festetan bezala, edo etorriko direnetan. Demagun leku batera zoaztela, 3-4 egunetarako. Nolakoak izaten dira lan egun horiek? Zenbat ordutaz hitz egiten ari gara, zuk esan duzu, ez da bakarri furgonetan egon, gero furgoneta hornitu egin behar da, erosotek egin behar dira, nolakoa izaten dira egun horiek? Gorrak, egia esan gorrak, porque zer esango dizu bat, dana pentsatu behar dezu, ezin dizu ezer faiatu, niri alagia karnizero bat egiten dit, eta oso ona egiten dit, eta arek dispuesto dago egitea, baina bai, igual patata kongelatuak, petxugak, xolomoa, hori aparte erosten ditut supermerkatuetan, propio erosten ditut itxura hobedena dutena, bai enpaketatuak ez ditut erosten 20 kilo, erosten ditut enpaketatuak bere fetxarekin, eta kalkulatu behar dezu beti, ostirala da. Larun baten badaukazu erostea, baina erosiko dezu baldin badago. Orduan, beti aurreatzen ibili behar dezu, eta zenbat erosi behar dezun. Faiatzen badizu, zu geltzen gaizki klientearekin, ez diozu esango gaua hasi behar da, eta bukata xolomo bat, ez dago xolomoa. Niretzako oso gaizki gelditzen naiz neoni. Irudi txarra ematen. Oiba, eta esaten zu, erosi, venga, 10 pakete behar ditut, erosiko ditugu 16. Eta, ostra, igandea dator, erosi 30. Eta gero, hori aterako da, bestela etxerako. Etxean jan, xolomua edo petxuga edo nahi duzuna. Galdu ez da egingo, bentsat. Izango Juri. Nik galdera bat daukatza ari zineten esaten, ez? Egun horiek gogorrak izaten direla eta jakin mina daukat, lotzen dugulako asko gauarekin, ez? Futurakaren giroa, eta gauetan badakigu jendeak alkohola kontsumitzen duela eta mozkor giroa egoten dela. Nolakoa da hainbeste mozkorrekin lana egitea? Ze niretzat gogorra izan behar du, mozkorra zaudenean lotxa guztiak alde batera uzten dituzu, agian errespetua ere, hitz egiteko modua ere, hor izaten dituzue, ezakit, gora berak? Gora bera asko, bai. Eta segun, jendeari da, pixkanaka, ikusten ez gerala, zer esan gaizu beti esaten didate, dame una puta hamburguesa, joder, tío, dame una rata, esatezu, tío, junai etxea, asko bidali ditut, jangabe ere asko bidali ditut, porque niretzako da errespetu falta handi bat, bai mozkorra zaudela, ni ere mozkortu ebili naiz, baina ez gara horrela ibili, niri beti errespetua jarri didate, bai jaten eta edaten ematen dira nahi errespetua behintzat. Hori aurrenekoa, edo etxea eman behar dizu nahi, taxista batek, edo autobus bidariak, edo... Eta hori oso, da, baina, bueno, urteak pasadala, Maria, geure psikologo bezala, egiten dugu, batzuetan ere jendeari lagundu bertzaio, erori indalako, edo hamburguesa bat erori zaiolako, beste bat ematen diozu, baina tema hori un poco zanjatua bezala, pixkanaka ikusten gaitue, ezagutzen gaituenak ere, badaki, ez guri bakarrik errespetua, beraien artean. Guk hori ikusten dugu, igual zaiola aurrean 2 egon, edo 3 egon, aurreraino sartu, ukalondoakin joz, esan deten zu, baina ez dezu ikusi. Gazua da mozkorra egotea, baina ikusi dezu. Hori da, bakoitzan errespetua. Besterik gabe hoixe. Azken galdera baterako denbora daukagu, Julen? Bi egingo izkigu batean, erantzuteko. Batetik, lehen aipatu duguna, gero eta eremu zabaletako goetara, esan edut gau girotik atera eta eguneko planak izan dituz, rokoborromoak aipatu dituzu, bestelako ekitaldiak ere bai, horra, gero eta gehiago ikusten zaituzte horrelakoetan, eta bestetik, aurten hemendik aurrera, non izango da eharra food trucka? Hori ere promo pixkat egin beharko dugu. Eharra food truck, ez. Gauz txikietara gustora joaten geha, eskek libre hogita eta eskatu ezkio joateko gustora. Jungoetza lanea zoaz. Eta deitzen baldin badizue, zerbaitagatik da. Egin dugun lanangatik, kalidadeangatik, jatortasunangatik edo gauz askorengatik.
eta deitzeko, arraful truk, hori ezaztu, libre gaudenean gustora juten gehala, ezin danean, ezin dugu ere utzi igual lau egunetako jai egunak egun bategatik edo 2 ordurengatik, baina bueno, saiatzen gea, aldan bezala, baita ere toki askotatik fetxak mugitzen dituzte, gu joateko ere bai, osea, hori guretzako handitu egiten gea, osea, ez zeruraino, baina bai, pixkat, puztu egiten zaitu pixkat. Eta guretzako balioa da, ateratzen zaitu, bai, txulo askotatik, txulo asko dago tapatzeko, eta gustora itzen geha. Eta nune hongo zarete? Nune hongo gehan, bueno, ja San Ferminak ere bat dozi, Antxon hongo gara, pasagei Antxon, San Ferminak, gero hongo geha Trentxerpeko jaietan, Trentxerpeko jaietatikan, Bilabonako jaietara, etxean egingo dugu lana, tope egingo dugu usten du lana, gustora dituko gehala, eta gero ja berriro Lizarrara, hasierako tokira. Lizarrako jaiak guretzat ere importantea dira, Bilabonak ze esan ez. Urrengo urtean ere espero dutela bai inauteritan, Tolosako inauteritan tokatzea, gorre egingo dugula gure tokia behar dugulako, bai behar zaitu zegula, guk zuei eta zuek guri edo nahi zuten bezala. Nik esaera badaukat, zuek gu gabe gozez eta zuek gu gabe, barkatu, zuek gu gabe gozez eta gu zuek gabe batez. Ondo iruditzen bazazi Iraitz, esaldi horretxekin amaituko duz, polita geratu da. Iraitz Altuna, eharra food truckeko arduradunetako bat, eskerrik asko, bigarren kafera hurbildu eta zuen egunerokotasuna eta realitatean berri emateati, ze normalean parrandaren beste aldean ikusten zaituztegu, eta gaur behintzat jakin dugu, zenbat lan dagoen zuen jardunaren atzean. Eskerrik asko, eta gustu handiz egin dugu. Ondo segi? Eskerrik asko. Eskerrik asko Iraitz, guk aurrera jarraitu behar dugula esan behar nuen, baina ez guk agurtu egin behar dugu saioa, ze 12 bueltan ditugu, eta esan bezala, Julen, zure ikasturteko azken saioa? Ikasturte honetakoa, bai. Baina larun batetik aurrera ere hemen ibiliko gara. Hemen izango zara? Hemen izango gara. Egunero? Egunero, abuztuaren 3 bitartean. Bueno, lagunak izango dituzu inguruan. Noski, bide lagun asko, ari gara jendearekin hitz egiten, eta poza ematen du horrek ere, ze jendeak prest dago, gogotsu dago, etapa komentatzera etortzeko, eta horrek ere, guri ere poza ematen digu zen edo esatea. Bueno, baina hori larun batetik aurrera izango da, gu bihar ere hemen izango gara. Ostiralera arte, gu 10-etatik 12-etara bigarren kafean hementxe izango gaituzuen, naiz irratian egunero bezala, bairaz, ez galdu, bihar Pablo Zurutuza izango dugu gurean, eta gai asko landuko ditugu musika girotik, badakizuelako astazkenetan musika izan ohi dela protagonista, beraz, hemen izango gaituzue, zuen zai egongo gara, eta horixe gaurkoz kontatu behar genuena. Agur, agur! Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Gau ez aldatzen da aldez, euskiaren sarea. Uda berrian soinekoz aldatzen alanda. Keep calm and bigarren kafea.